Sona amaika, Neomak. Taldekide aldaketak, ez da, zelan eragin dauen, zazpikote hasi zineten, seikote gero, laukote. Aldaketa. Laster leire bakarrik. Neoma. Neoma, ez da. Zinga Neomaken katxea. Gauken du da, berroin temporada honetan, galetu bizinutan bebai sexu harremanen inguruan, edo ja aldatuko zan, bronkan hon. Ez dugu berritu, baina... Puntuak eta izan leke, Lantalde jasotzen dugu proposa den bezala. Hori igual, beste meloi bat. Beste meloi bat, meloi bat jarri duzu, meloia zabaltzen dire, bata bestean. Lan ilustrazioekin batera. Zabaltzen dire, eta gero askotan ez dira izten bez, baina hori da gure estiloa. Nostalgiak, tabatzutan esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hankasartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez denez autua, erabaki beharra, amesten duguna zer da, zein elmeatan horrarra, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra. Sona, musika maite dugun ondako. Bakit ezauketan dozuela, sona eta hori guretako gore bat da, batetik Neomak eukitzea eta bestetik zuek beha ezauketan dozuela, gogotxu, sonarako edo zer? Bai, noski, gogo askingo zen, bai. Bueno, disko berrixakin zatoz, bueno, esango dugu beldurak sendatzetik daukola asko, baina ziur asko izenburua aintzat hartuta, badauko asko gexo kontetako eukiko dozu, ezta? Bai, ala, ni hasiko naz, ez? Bai, bueno, lasturako orrain dauko izena diskuak, eta esan duzun bezala, bueno, badauko horratzian lanketa bastante potente bat,
baina gu baizaten dugu dela nolabait barne bidaia moduko zer diskua bera, eta egisa da, kantuak itxen gindu izan nenien, eta kontrolatu ginela, beldurra hitza zela, geixen errepikatzen sana, eta guk izaten dugu dela, kantu bakoitza beldurrai begiratzeko modu desberdin bat edo. Azkenien, beldurrak, zalantzak, aldaketen aurrien, bizitzan arlo danetan eukitzen ditugu, neurri gaten obestien, eta uste du, batzutan beldur hori gu baino ondixaua bihurtzen dela, txikitzen galera beldurreren aurrien, beste batzutan beldurrerek ataratzen ditugula igual, atara bierrez dien bezala, apurtxo bat prozesu oso batetik pasetan garela beldurreren inguruan, eta saiatu gare, kantu bakoitza gutxi gora bera, punto batetik asaltzen edo. Ados, guau. Eso zer. Sakona, poetikoa. Intenso hasi dugu, potente. Baina horbainak erakustearen aldere, bai, ez da? Hori, kontzeptu hori zela gratu geike. Bai, pixkat bai, ez dakit, bai da zerbait bultzatu nahi deuna edo, ez? Zaurgarri izatia badala baita indargune bat, ez ahulgune bat. Eta horbainak erakustia be politxala zentzu baten, ez? Eta bizitzak azkenian markatze zaitxula, esperientzia be bai, eta hori beti positiboa dala, eta hori gurekin daro jogula be bai. Ederto, sorkuntza prozesua diskua badakit, eukido zuela barrura begirako tarte bat, seguramente arnasa hartzeko tarte bat be baliatu izan duzuela, kontzertu desente mundu izan dituzuelako, zertan aldatu da disko berri honetarako sorkuntza prozesua? Nik uste dut, saiatu garela denbora gehiaukin hartzen eta, mimo berezi batekin lantzen disko hau. Azkenien, esan dozun bezala, arnasa hartzeko momentu bat behi izan da, suertea handi xauki dugu eta joal izan dugu asko, leku desberdinetan, jende pila bat ezautu dugu, leku pila bat ezautu ditugu, eta hori beti da eskertzekoa. Baina gisa da, askotan sartzen zarela olako ritmo baten, ez tozula asko pentsetan bez, eta automatikoa botata aurrera, ez? Eta bai gure izen doula apurtxo bat geratu, eta esan, bale, gure sortu zer pentsau haua, ez igual lehenengo diskoakin alderatuta, espontaneoa, edo izen zala lehenengo disko hori, pizkatzaiatu garela, bastakit gure izen duen horren bila joaten, eta sorkuntza be, bastakit lasaitasunez, eta mimo geixaukin hartzen. Ez da, beste marka igual denporak, bez? Eta horrek behin ikustot lagundu duzkula, bai, geixau, ez? Eta gero bai, lantalde oso neuki daule inguruan. Eta ekoizle batzuk auki ditugula bai, indabena emaitza baita, pixka bat izatea gure mimo hortatik gain, beste batzun baita esfortzuak indakoa, ez? Eta hori. Askotan ikusentzulek ekoizle lanak eta askotan igual luertu geikez, kanpotik beste ikuspegi bat emateko aukeri emuten dauela, zeuen kasuan hori izan da edo hori baino geixau be emundotzu ekoizliek? Bai izan da hartu eman bat eta harremana bai izan da zendua zentzu horretan eta bai egon gare interakzioan eta denbora asko, azkenian guk dakigunetik handala trikitixa eta pandero batetik, edo, badidez leirek sortu izan dabe bai, igual gitarrakin, hortik kutxo hortatik hasita, gero datorren dana ondoren be, berai esker da, eta soinu asko bilatuak izan dia baita, eta askotan beraiei esker baita bilatu dia soinu horiek, guk nahi genula zerbait transmititu, baina gero hori eramatea musikara be batzutan ez da inerresa, ez? Eta bai, esan beharra dugu, lehenengo altezin daula lana eurakin disko honetan, eta orduan izan dela olako, ezagutza prozesu bat bai eurakin, ez? Experimento bat. Hori, trikitixa mundua, azteko, ezautzen, eta, kuriosua izan da, zelan joan garen elkarre apur bat ulertzen, eurak gure munduan apur bat sartzen, gu eurena ezautzen be bai, eta oso aberazgarri. Bai, politxa izan dela. Eta behin izenak dia biketa pau. Jakin dixea ikusentzuliek, ezinbesteko, neumaken parte dielako, ez da? Hori da, bai. Ederto, eta nemaken parte ipatuta, sonan ez gara nostalgikoak, ez gara atzera begiratzekoak larregi, baina uste dut bai galdetu beharrien gazela, taldekide aldaketak, ez da, zelan eragin dauen, 7 hasi zineten, 6 gero, laukote, aldaketa. Laster leire bakarrik. Neoma, ez da? Zelara egiten da hori, eta aldaketa horrek kontau zeiken erarte, Bai. Bueno, nik uste dut niko onja besapurtxoa denporakin ikusten daula zozer naturala bezala, zehola xe izan da. Fiskal lehen komentau honan arira, ez? Guk urte asko daro jogo elkarrekin, egisa da neomaketik aparte, lehen hau aseginela, ez? Kepa junkerakin jotzen, oso gaztia ginen,
ez dakite, ordutik, elkar bizitza bat bezala izen da udana. Eta, azkenien ikusten heltzen dela momentu bat, bakoitzak bere bizitza eta, bere gauzak konpaginau beharra daukona, eta barabaki batzuk hartu behar dienak. Eta, uda bat hartu goben hor pixkate distantzia behar gauna proiektuakiko igual danok, eta nik uste, uda hortan pixka replantau ziela bastante gauza ez, norbera replantau zitxula, eta, esan duzu mesela, hor ja pasagunen xeikote izatetik, lehenengo Mariak itxegulako lehentxu hau, eta hor rametzetan eritz euren bidi hartu hobien, eta hola ese joan ginen gero, gupe behar izan gauen pixkat, baita zalantza asko, eta inflexio puntu horretan, bertigo, zalantza asko gongo ziren. Bizitza diela aldaketak, eta hau beste aldaketa bat bezala hartuta, egontzian zalantzak, eta, igual zentzu gehiago hartuta diskuak bez, beldurroietan eta kuriosua izan da. Ordurako kantu batzuk ja, de hecho, kontzeptua bera gutxi gora berako bat ja bideratuta duen, eta bain zaten dugu, justu aldaketak, beldurrak, eta, danak zentzu gehiago hartu dauela. Baina, hemen gazta, ja, goguakin. Eta aurrera itxeko goguekin, hori importantia da. Eta aurrera egite horretan, diskua hori aurkeztu berritxan, denbora gutxi da, azteko eta behin feedback aldetik, harrera aldetik, ze jaso duzue? Egisa da hori, oso mesela denbora gutxi pasau dela, baina eukideuna oso ona. Eta, egia da, kriston posa emuten dauela. Bai, noski. Bai, gogoa gauken ja nik ustot jentia irakustuko delakoten. Denbora hartu du, baina luzen jako. Galtzen duzula ja perspektiba, eta behitu ez dakit, jazta hau indu, baina ez oso gustora gazta. Bai, orokorrian, egisa da ingurukuek normalian hola gauza txarrik, ez da bela, asko zaten, baina. Etxekoak beti ondo. Bai, ez, baina ondo. Feedback ona izen da. Eta ulertzen dut, gogotxu ongo zariela hori bera dena zuzeneko rekartzeko. Bai, desiatzen. Hortarako gazoin nik ustot kriston gogoekin. Bai, ensaioekin, buru belarri, eta ja hori abendu bukaeran azteko gogotxu. Bai. Esaten dalako, eta musikarien bati entzun dotzatelako, abestia publikoak bukatzen dauela. Zuek iritzi hori daukatzue? Jo, baitu, hausunak eta ona, bai, ados. Bai. Eta hori dela zuzenean erakuste hori, ezta? Eta bertatik bertara harrera edo feedback hori ikustia. Egia da, kantuan ikuste guk behintzat ez dugulain helburu horrekin ez, baina egisa da, bai dala ez dakititzadan helburua, baina bai da erakustea ez. Orduan zentzudana dauko azkenian publikoak eukitzea baita ez, bere aletxo hori. Baita gero zelan bai ez, zuk sortzen dozula kantu bat zure momentu batetik, hau asko komentau izan dugu taldekuekin bebai. Eta... Por cierto, hemen da zela, Hemen da, hor da, zuzkena bilorra dira, eskuitzen duzte, ja. Adi jarraitzen da. Bai, hori da. Hori ez, eta gero zelan ez, interpretazioak agusti subjetiboa dien, eta norberak kantu hori eruten dago bere terrenora, bere esperientzetara odana delakoa, eta nik uste hori belortzen dela, bai, publikoakin, zuzenian, eta hori politxa da. Bai. Ensaiatan esan dozue, musikalki bai, baina seguro agertokiratzea ere zaindua izango dela, neomakek ala erakutsi zen dagoelako oinarte. Zer erakutsi zeik, zer aurreratu zeiki, visualki be, aldaketak egongo dilako ulertzen dut. Gustot nobedade handixena, ez? Bai, gure bi fitxaje potentiak. Etxaun eta Eider. Hori da, Etxaun Orkizu eta Eider Bilalba. Egongo diegurekin zuzenekotan. Bata baterian, eta sampletan eta Eider egongo da sintiekin eta ahotzekin. Orduan, egia da, hori, zuzenekoak bai eukiko dauela beste vibra bat, ez? Beste sentsazio bat, gube barrutik beste sentsazio batekin, igual organizidade gehiago emutia, o benekotasun gehiago, edo... Guaguaz gengo zen, isa upanda sentsazio bat, ez? Bai, formato politxa etxen duela ustot. Ados, eta zela izan da Etxaun eta Eider sartzearena proiektuan, zelan josu juten euren gara? Egisa esan, ja, lehen leirek esan duen ritmo frenetiko hortan, genbiltzan ja bueltaka ez, asunto horrekin, eta birplateatu ostean gauzak, bai, nik uste etorri zala hola aukera. Egisa da ideia lehendik pixkat bagaukela gogua, batez, hori perkusio horreik, eta azkenean guk, hori, trikitisa eta pandero desberdinak jotzen ditugu zuzenekotan, eta elektronika hori bada, neomaken parte, baina izan zer guretzatez, pixkat zala horren gainean jotzian sentsazioa, eta guken gogua hori izateko zuzeneko sentsazio beste
kontzertu sentsazio bat, ez? Fuerteago bat, hori da. Eta orduen, oin bai be elektronika horrek jarraitzuko dagoela bere horretan, baina bai da gehiago jo, zuzenian indata. Momentuko zerbait ejekutauta. Zut beste indarroa daukola. Ados, irrikaz gazabar ikusteko. Baina bergero jentia, hola hartzen dagoen, igual oin espektatiba larri ezin. Lasai, ziur erre izango dala. Bueno, sonan garantzia berezia mutotzagu soinuari, esan geiken neomakeia aurkitzu daula beria edo ozeano berri eta murgiltzeko gogotxu zase ondion be, soinuari dago kixonez. Nauke jakingo esaten garbi, baina bai bastante markaua izan dela ziratik, ez? Apur bat, ez dakidan estiloa, gero esan duzko igual poperu haua disko hau, ez dakigu esaten. Nik uste tondio hor gabitzela, egin xa hori, ez? Oinarri xa hor dagoela. Edo oinarri hori, ez trikiti xa edo euskal musika, folklore hori eta elektronika, pues ustartuta, bai. Baina, gizia nik uste lehenengo diskoti bigarrenera be, behintzat guretako soinua eta aldatu dala, orduan... Bueno, nik uste hor gabitzela topetan eta bidean ikasten, eta, bueno, eta etengabe berritzen, neomaken zigiluetako badalako. Ederto, eta zinda neomaken katxea. Ira. Me toka. Zer esan geike, leire irati. A ber, eixa da, ez garela, zioin dijotzen, orduan, bueno, baina gogoa dauko plaza ezberdinak. Gogoa dauko plaza ezberdinak, temporada hontan galetu bizinutan bebai sexu harremanen inguruan, edo ya aldatuko zan, bronkanon. Ez dugu berritu, baina... Puntuak eta izan daike, Lantalde jasotzen dugu proposaren bezala. Hori igual, horrengo temporadarako, Baina ez egin ez galderari. Zein izango da katxea. A ber, nik uste badakin mundu danak iguala erantzungo dagoela, baina gisa da, leku bakoitzan baliabidietara moldatzen garela. Eta gogoa dauko gainera plaza ezberdinak, ez? Bai, probatzeko eta etozen kontzertuak belakoak izango dira, esan nahi dut egongo gare, sala baten jimilaz baten, hor, orokorrian hemen dabien jentiak badakixela, ez? Alokairu bat ordaintzen dozula zuk, sarreretatik ateratzen dan diruakin irabazixak. Ondo, ez asko ez da jakingo hori bez, askotan, hor alokairu bat, ez gaztu asko da zela. Bai, eta nahi dut leku batetik bestera, ez dauela hori da. Bai, pizkatesan izan dugu, ez? Askotan da batak bestia udaletxo baten dako jotzen dozunean, nahizta igual beste kontzertu bat momentu hortan politxagoa izan zuretzat, edo beste leku bat, pues igual kompensau bidau, beste leku hortan txosnagune geixautan jotzeko, pues beste aldean jotziak. Bueno. Ados, horrutziko dugu Ez gare asko guzti, Ez leire ez, bueno. Baina, horri txiko. Tokotzen komodia, ondion ben, neomaken fase berri honetara bez, ez tozula zuzenekora ekarri, eta ondion horrek salbu etxita. Ondo. Bestela, komodin del público, esan berko baino. Igual el público kerentzen da. Baina, bueno, managerra bai eukido zuela, balaunkakin, airakakin ondion jarraitzuko dozu. Hori da. Zertan, askotan be, gainera, katxeari dago kizune, eura be negoziatzen da bien lan bat, izaten da, ez da? Bai, orokorrean beraiek. Ados, baina beste zelan itxen dutzu edo, ezin besteko ikusten duzue, zoe neomakendako fase berri honetan be, alako laguntza bat eukitzia? A ber, nik uste dut ezinbestekoa, igual espagokiko, zango ez dakit zelan joango litzaken, egisa hasieratik egin doula lana urakin, airakakin hasi ginen, eta hasieran ez, baina esan edot ez dugu beste bulego batekin be lan nien, esan edot, hori da, bidizkoetan urakin egon gare. Eta guretzako da, ez dakit, guk ezin dugu eser txarrik esan ez, eurei buruz, guretako ekipazoa da airakakoa, eta urakin bai indo bolako, bai lan talde sentsazio batez. Bereziki esango nuke gainera, bigarren, disko ontarako eta tapa ontarako eukiditzugun zalantza eta beldur eta monstro horreik, danen aurrian izan dela, oso apoio oinarri importante bat, ze bestela, igual literalmente ez gauke jarraitzuko aurrera, nik uste igual bai, baina esan nahi dut oso importantia izen da. Eta askotarako baliabideak errazten eta komunikazio gauzak, edo, adibidez baita lehengo diskoa norekin grabatu, nasketak zeinekin, aritzekin inditzugu bixetan zeia, lehengo kontaktua beraie pasaziguten, eta oso gustora egon gare, eta bigarren diskorako nasketak beharitze arregikin inditzugu, bazkenian bereiek jende pila bat ezagutzen dago ez, eta gure hori esker baita inal izan dugu.
lan politxa Eta guretzat. gero hori praktikotasun, egunerokotasunean gaixo da hori, ez? Kontaktua, nik uste hasierako lan hori geixen bat, ez? Bai. Leku desberdinetako hori, azkenean eurak hortara dediketan die, orduan, bai kontaktua, bai antolatze hori, aurreko lan hori, Bai. eta hori pixkat sentitzia, bez hori, hor gauza dela. Gero azkenean taldeko gauzak, eta gure gauza guk eramaten ditugu. Beti hori galdetu, beti bezeuek agintzen dozue, beti bezeuek aski izan da, eta inungo, espektatiba batzuk betetziarren eserrin barik, ez? Zuen Ez da izan gure kasua, desde luego hori hola izen da, eta holan izaten jarraitzen dau. Beste kontu bat, azken aldixen desente galdetzen gabitzena baizonan bebai, badauelako, ekimen bat musikariak palestinarekin, eta besteak beste, Spotify-tik kentzeko aldarri seinaz, zeuek guen Spotify-ra jogo dozue, disko berrixa, gainera aukarrez banabil 77.000 entzule hilero, hortik gora zabitzi, ez badakitzu datua hori nik emungo dotzuet. Vale. Asko jo. Datuak die, eta datuak. Eta gero zukuk erabakiko dauz garrantzia eman datu horri. Hori bakoitxan oso zurgetua da. Baina neomakek ze iritzi dauko alako ekimen baten aurrean. Ez da erresa, Neomak dauko kakaua. Bai. Eta bueno, gainean jarritxa dauko, eta eixa da, baita horrekin, salantza asko, eta kontra esan asko. Eta esan lehengo gauzak kezka hundixa ikustea ez bakarrik Spotify bezik eta enpresa asko daudela azkenean, ez? Sartuta, eta ez dakigun oraino iristen dan, egia esan lista hori, eta ez dakitzu kontsumitzearen nun baiten edo ez dakit tren bat hartzearen edo, hor badaudela 1000 histori ez ganak iristen da, baina egia da Spotifyena bai izan dela, ez? Oso markaua, dudazko eukiditzugu. Bai. Osa, mai gainera asko atara dugu gaixa. Individualki, bai, taldien, zerrin, zerrez, zer da hobeto entzutea gure musika, gure aldarrixa. Entzulea joango da Spotify-tik, benetan modu masibo baten. Bai, hori da. Bai. Eta gero hori espiskat, ez duela ikusten oso argi edo prola usua gratz jakula entzule moduan eta artista moduan bereizketa hori itxia, ez? Gero eta talde barruan bebakoitza duko bere kontraesanak, eta koherentiak izetia oin daukon eruten duen bizitza estiluan, nik uste ez dela oso reala, eta ez dakigula ze puntotar arte, hori, igual gato zurrango temporadan esaten kendu daula, ez dakit, baina esan nahi dut, ze puntotar arte gero beste egunerokotasuneko itxura batzuk ez ditugun aldatzen, eta horrek ze impacto positibo negatibo kileiken. Mesua aipatu dugu, eta hitzak gureko nituzke nabarmendu, euskaraz ez da negoziagarria, ez da, zeubendako, euskaraz esan esatia gure dozulako. Bai, bada autu batu. Bai, ez da autu politiko bada, autu konstiente bat. Bai, nik uste dela, autu natural bat eraberian, eta politikoa, bisetatik daukola ez jakula urtetzen, eta ez gare jarriko hortan gure eta bez. Ados. Eta badauko kuriosidadia, hitzak nork eta nola sortzen dituzuen lauron artien bakoitzak hartzen dauen beldurretako bat eta berak beria garratzen dauen. Hola, ziko bali magina. Ez eta eskerrak. Ez que kuriosidadea dauk, ze badie hitz landuak, horri izto zalantzarik, zela etxen dituzue. Beitu, nik adiaz esan bihot, ni letretan nenaz oso abila. Igual letretan gehiago ibili zeate... Bai, nik uste banaka gehiago, laurok batera sortzen jartzen bagare... Zaila, oso zaila. Bai, igual norretxek, igual ondo gongo da bai, baina... Guri Rastiko tasunanetik... Barritzen dago. Lehengo diskoa bai funtzan apurratu laxen igual, baina... Bai, baina bueno. Ez, nik uste hori bakarka, bai, nik inditzu letra batzuk horrela itzeko bai, hor dauela horratzian. Bai, nik uste orokorrian... kontzeptua edo diskuan kontzeptuan edo gaixen inguruan asko hitz egiten doula, eta hori ja bakoitzak analizatzen dau bere modura, ez? Eta hortik ekartzen ditugu igual ideiak, batzuk igual funtzionetan dago geixa, gutxi hau, edo esaten dugu zehazten dugu hortik edo hemendik, baina nik uste hori geixa usaiatzen garela, gaia bera edo mai gainean jartzen horren inguruan berroaitzen, uste jaku gola, intensa esaman jartze gara igual, eta hortik gero nik uste sorkuntza, hasierako sorkuntza lan hori bentsat bakarkakoa izeten da. Eta gero akaso ez, baten batek olako egokitzapenen bat hori beti. Eta gero ja, azten gare hori ban, triketixa, bastia, hori ja pusliak itxen, edanon artian, baina bai, zerotik igual hola, eta gero kantu bakoitza modu baten sortzen da igual, ez dakit. Hori politxa da, ez? Bakoitza sortu dela momentu batetik, ez? Eta modu baten, edo. Eta, bai.
FOMOaren gizartean, eta soldautaren kulturan, eta iragartzen die musika. Beste meloi bat. Hostia, meloi bat jarri duzuela, pretzo moduan. Meloia zabaltzen die, bata bestean. Ilustrazioekin batera. Zabaltzen die, eta gero askotan ez die izten bez. Hori da gure estiloa. Esan gurena bana da, musikaren panorama, ez? Badau, talde bat aipatu barik, eta kritikatu barik bereziki, iragartzen duzu paroi bat, 2027ko martxoan emongo dugu burrengo kontzertua. Aipatu barik. Adibidea. Ez dakit ikusentzuleak ulertzen badau, bera jakingo dago. Ze iritze jatzu, Hola, modus operandi hori, zela guk eixada ez interpretatzen dugula ez da duzu. planteatzen, ez dugu ez pentsa, hitz egin gure ganako, ja esan da. Eixada purrat bertigoa emuten dago, ez? Nik esan minagoen ez... 2007 ez dakiz izango, angutas... Igual jazgaz batera. Ez entzule bezala, ez musikari ez izerre. Ni personalmente, ansiedade punto bat eraiten duz, eta pereza punto batekin nahaztuta bai. Ez dakit, eta ikasi dago, presentia, igual... Geixau bizi diala, hortan gabi saiatzen, baina... Eta gero gure beri dano gauzela, nik bestot, ez da seinaletiarren, edo, dano gauz geixau edo gutxi hau, rubera hortan, eta gube sartuko gare, seguramente. Baina, ostras, nora gara matza errubera horrek. Ez que... bihurturik egola. Mundua bukatuko balitz moduan, ez? Ez dakit ni da, tipo, jazta, ez errezta, hori ez da inbesterako. Zure kontzertua da, izango da oso ona, izango da... eta ole, eta postenaz, eta ojala hola izatia, baina, ez dakit, horrezaten dugu kantu baten, gauzei emun jakiela daukien lekua. Eta nik uste tola nemuto jakiela leku bat, eske berez ez daukona, ez da, eta ez da buki bihar, hainbeste leku, kontzertu batek. Eskerrik asko Leire, eskerrik asko Irati, eta horrentxe ja, zuzeneko ipaso. Piztia. Beti jakin izan duzu errazena dela ies egitea. Elinkatu duzun piztia, kanpotik zaintzea. Horren beste begirada ukatzeak eman dizun boterea. Zure barre borroka hortan gelditu edi gordea. Horren seguru talirain ez bihurtu zenuen hain eder zure ingurua. Noiz beste zama zurea ere bazen errua. Begitara begira iezu eta esan onzeuden zu guztien erdian. Erantzukizunik ez daukazulakoan, handitzen doa piztia. Begitara begira iezu eta esan onzeuden zu guztien erdian.
piztia.